Pozik egungo egoera pertsonalarekin, nahiko optimista, baina euren etorkizun laboralarekin kezkatuta. Hauxe dira Euskal Gazteen perfilaren ezaugarri batzuk. Bereiziki, beraien harreman sarea baloratzen dute, familia, bikotea, lagunak, politika eta erlijioa ordea lehentasunen artean azken lekuetan kokatzen dituzte. Gehienek sistema demokratikoarekiko atxikimendua eta mesfidantza dute eta demokraziaren funtzionamenduak joera kritikoak pizten ditu. Eta azkenean, estatuaren antolamenduari dagokienean gazte gehienak autonomiaren aldekoak azaldu dira, bestalde lortutako autogobernu mailarekin pozik ez daudena baino gehiago dira. 10-etatik 6 Euskal Gazte inguruk zeharbiderik hartu gabe adierazten dute eta erekiko gaitxespena. 10 inguru osatzen duten gutxiengo batek biolentzia terroristari nolabaiteko justifikazioa ematen diote. Eren batek ez du erantzun galdera hau.